Liburuak argitaratzen direnean eskuetatik joaten zaizkizu. Batzuk bizitza laburra izaten dute, beste batzuk luzeagoa. Orkestra lurtarra bide luzea egin duen hoietakoa izan da. Hainbat hizkuntzatara itzuli ondoren, animazioaren lengoaia ere ezagutu du. Liburu bat film bihurtzen denean beste hizkuntza batera itzultzean bezala, esan liteke mudantza bat gertatzen dela. Puskak bildu eta etxez aldatzen zarenean bezala, gauza batzuk apurtu egiten dira, bidean beste batzuk galdu, eta badira ezustean azaltzen direnak ere. Halaxe gertatu zaigu. Duela ia 10 urte, Mantangorri gehigarrian Jokin Michelenaren marrazkiekin agertu ziren pertsonaiek azala aldatu dute, Imanol Zinkunegi, Joseba Ponce eta loturako lagunei esker. Musika klasikoaren zaletasuna beste musika mota batzuekin aldatu dute eta pertsonaia berriak sortu dira. Hoietako bat da Aixa, Manu protagonistari bidea egiten lagunduko dion gazte hip-hop zalea, edo eta salegi bera, bizitza gehiago konplikatzera datorrena. Erronka funtsean liburuko pertsonaien poesia zoroa, ekintza are zoroagoetara ekartzea izan da. Emaitzak, oihartzun poetiko eta aske haiek galdu gabe. Apirilaren 8tik aurrera, zinema aretoetan.